estatu kolpe bortitz baten bidez errepublikaren aurka altxa ziren. Euskal Herrian, langileen erantzuna bere halakoa izan zen. Bergarako herritik saiatuko dira Uberatik gora igotzen blindatu harinak. Horregia tanken antzerako zerbait, bai? Eta hori italiarrak izango dira. Eta gainera, inguru hauetan, egongo izateke kainoi aleman potente bat, bai? Oso potente. Zunek ikusten atzaiku, Granada dare. Granada dira eskuko bombak. Eskuko bomba hau improvisatua da. Garai hartan, egiten zan. Erdiko tubitu hartu. Zera baten, kainoi hori zer hegazkina botatzeko. Errepublikak ez dauka hegazkinik. Bakarrik 36an. Ondoren, kainoi hori erabiliko dute, irrieta zuzenean suntzeko. Bai? Kainoi horiek potentzian martxan 3 orduko. Hori den, beste paretean. Bale, hegazkina. Orduan, saku hauek dauden alturan, zuek ondo gabezu zaituzte, ez? Guztu ikusiko nintzateke kaskoren puntatxoa, bai? Dena babestuta zauden. Eta fusilero bezala, hortik datorren erasoaldiak gelditzeko gaizea, bai? Lego hori. Zer hori? Hori bini horrela. Kakanika non zauden? Eta noren barruan? Vale. Vale, noiz, irakutzi bestea, bestea aldez Zein da zaila? Hau oso zaila da aurkitzeko. Bakean bizi zirenak, sirenak jodu sirenak. Espainiatik igorri agindu legion kondorri. Espainiatik igorri agindu legion kondorri. Hor abioi bat horbi, gorde lekurako korri, hementxe